Egunon berriro, deribatuen aplikazioekin jarraituz, eta funtzioen adierazpenen grafikoarekin jarraituz konkretuki, oraingoan komentatu genituen 10 puntuetatik 6garrenen geldituko gera, hau da asintotak aztertuko ditugu. Fx funtzioak xek plus ala minus infinitorantz jotzen duenean, edo eten puntuetara hurbiltzen denean, zuzen baten antza har dezake. Horrelakoetan, f asintotikoa dela esango dugu, hau da, asintota bat duela. Hiru asintota mota bereiz ditzakegu. Bueno, lehenengoa, konkretuki asintota vertikala izango da. Hauain ikusiko dugu nola aztertu dezakegun asintota vertikala nun dauken funtzio batek. Ondo da, demagun, funtzio bat dugula, zaitu oso zuzen ateratzen zuzenak hemen, baina funtzio bat daukagula, eta asintota vertikal bat izango genuke A puntuan, X berdin A puntutik, zuzen vertikal bat izango bagenu, eta funtzioa horren ezkerretik eta eskubitik gerturatzen denean, azkenean zuzen horren antza hartuko balu, bai goitik, ala azpitik, baten edo beste. Orduan, nola jakin dezakegu ze gertatzen ari den, funtzio bat ematen digutenean, ea asintota vertikal bat dauken edo ez. Begiratu beharko duguna da puntu horren ezkerretik eta eskubitik ze gertatzen den. Hau da, matematikoki esan da, begiratu beharko duguna da limitea x puntu horretara gerturatzen denean ezkerretik zein den. Eta berdina limitea x puntu horra gerturatzen denean eskubitik zein den. Bien. Asintota bat izango dugunean, funtzioa hemendikan baldin badator, edo gorantz, edo berantz joko du. Baina, denbora guztian horrei ukitzailea bihurtu izango da limitean, nolabait. Eta, izan daiteke ere beraka jotea, eh? Eta berdina gertatuko da ezkerretik eskubitik ari garenean, oda, edo goitik dator, edo azpitik dator. Horrek esan nahi du, puntu hortan limitea beti infinito izango dugula, bai baten edo beste. Horrela baldin bada, esan dezakegu asintota vertikal bat daukagula. Baina aztertu beharko dugu, ezkerretik datorrenean, infinito da di joan, hau da goraka di joan, ala minus infinitora di joan, beraka di joan. Hau da, limite hori kalkulatuko dugu eta ikusiko dugu ezkerretik plus ala minus ateratzen den. Eta horren arabera, jakingo dugu funtzio goraka di joan, ala beraka di joan. Eta berdin egin dezakegu eskubitik di joanearekin. Hau da, eskubitik gerturatzen denean funtzioa, plus agertzen baldin bada, horrek esan nahi du goitik datorrela, eta minus izango balitz betik datorrela. Beraz, guk egingo duguna izango da limite hau bilatu, ezkerretik eta eskubitik. Emaitza infinito dala, ba, orduan asintota vertikal bat daukagu. Eta aztertu egin beharko dugu, ezkerretik plus ala minus den, eta eskubitik plus ala minus dan. Edo bat, edo beste. Horrekin jakingo dugu, eta hori da esan behar duguna, x berdin a puntuan, asintota vertikal bat daukagula da zuzena, x berdin bat, x berdin bi izan daiteke. Hau da, r zuzena izango da x berdin a, x berdin bat, x berdin bi, edo dana delakoa.